Eskonfunk marka bizkaitarraren zuzendari artistikoa ezagutuko dugu gaurko saioan. Maiak Rutxet lasan jaiotako basen afartarra. Pariseko modaren astearen kari bertan aurkeztu berri du Oreka izeneko kolekzio berria, markaren 25. urteurrena ospatzeko. Modaz, jasangarritasunaz eta orekaz mintzatu zaigu. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioa ezterentzubitik agurtzen dugu hementxe bertan departamentuak aurkeztu baititu laborariei eskinitako laguntzak. Horretaz gain ere beste gai batzu aipatuko ditugu gaurko saioan. Ongi etorri Iparraldearen orenera! Pirineo Atlantikoetako departamentuarentzat laborantzaren transmisioa erronka bat da. Kontuan izan da hemendik 10 urtera etxalden erdia segidarek gabe geldituko dela, departamentuak dispositibo bereziak plantan eman ditu laborari gazten instalazioa bultzatzeko. Thierry Carrer departamentuko lehendakari ordeak azaldu duenez, 2017 geroztik 950 laborarien instalazioa lagundu dute, kasik 7 milioi euroko aurrekontu baten bidez. Bere erranetan instalazio horiek herrien etorkizuna bermatzen dute. Laborariek gabe landa eremuen ekonomia hil daitekeelako. Sont l'avenir de nos villages. Sans agriculteurs, il n'y aura pas d'économie rurale. Azken urteetan instalatu diren 125aren kasuan ez zuten loturarik familian laborantzarekin. Gazte horiek bi arazoei aurre egin behar dietela esan du lehendakari ordeak. Alde batetik lurren gabezia eta bestalde etxe bizitzarik ez edukitzearen arazoa. Hori dela eta diru laguntzak gehigarriak eskaintzen die departamentuak. Et ensuite, souvent, est corrélée la problématique du logement. Laguntza horiek jaso dituztenen artean daude Marie-France Mayarro eta Agno Izal. Duela urte batzuk topo egin eta elkarrekin instalatzea erabaki zuten ezterentzubin, Marie-Francek jaz arte bakarrik kudeatzen zuen etxaldean. Arnoekin instalatzen izan, lau urtez, langile izan da mendian. Mendian ere maiten ditugu ardiak eta ordian hantzen langile ginen. Eta hola ezagutu dugu elgar, eta konfiantziare baginen, eta ordian bai. Untsa pasatzen gara, gero berri-berria da, gure instalazioa. Agno ezitzaile espezializatua zen Baionan, baina 40 urte ukan eta xiberotarronek instalatzea erabaki zuen. Bere amak laborantzarekiko transmititutako pasioak gidatuta. Alde administratiboa oztoporik handiena dela aitortu du Agnok. Instalazio berarentzat lurralde honetan erakunde askok laguntza eskaintzen baitute. Il y a beaucoup d'associations, des interlocuteurs super. Departamentuak gazte laborariak laguntzen segitzeko borondatea adierazi du. Jakin behar da laguntza horiek 10.000 euroraino igo daitezkeela. Maiak Rutxet basen afartarra Parisetik iritsi berri da. SKFK arropa marka bizkaitarraren azken kolekzioa aurkeztetik. Oreka izeneko kolekzioa kabalegi trinketean, markaren 25. urteurrenaren kari Pariseko modaren astean. Lehen aldikotz joan gira Parisera, kolekzionea presentatzeko eta tiro aldiz egin dugu Espainian, Madrilen. Eta benetan ene gogoa zen Fashion Weekend parte hartzea Parisen, erakusteko bebai bi aldetaik izanez eskualdunak eta hemengoak, nonbait gure bi kapitalak dira eta pixkat izaiteko presentzia bat edo hasteko gure presentzia lantzen Parisen. Pariseko trinkete zaharrenean eraikin bateko 7. solairuan pilotaren esentzia kolekzio berriaren arima izan da. Benetan leku hori tipia. Zaharra, avec la tomet lurrean, paretak suriak eta nun hainbeste urtez ikusten da pilotaren trazak atseman dut hain edera, susen ukan dut, behitu, berdintzai baina han nahi dut egin, eta horrengatik joan gira ara. Benetan lekua egin du, hori antolakotza guztia horren inguruan egin dut. Piloten oialak, zesta puntaren materiala, testurak eta volumenak. Iparraldeko eskutik lantegiaren laguntzarekin sortutako atmosfera izan da hilabeteetako lana. Kolekzione bat historio bat da, eta montatzen da, eta nik gainera hartzen dut paretaren tekstura imprimatu dut eta landu dut pinturarekin arropatan, gero lanarekin egin dut lan bat ere
lantzeko pilotaren impactoa hori eta energia hori. Joaniz seka tailer batzuetan pilotaren instrumentuak eta ikastea teknika eta pilota eta modaren fusioa Orekaren behar aldarrikatzeko, kolekzio berriaren izena aldarri gisa. Oreka falta da uste gaur egun, hainitz gauzetan, moda bundua batez ere, eta Oreka hor, enentzat nahi du egan. Industria, artesania. Oreka bebai da tradizioa eta modernitatea edo zer garen artean, horien gauzen artean, zer aldugu salbatu, zer behar dugu erabili, gure kultura egiten duena eta zer bilakatzen ari gira eta biarretzi zer izanen garen. Oreka ere da dualitatea, no? Zerbait bi gauzen artean, horrengatik erabili dut kolekzione horretan hainitz xuri eta beltz, kultura mailan bebai. Internetarekin gauzak doa superharin, telefonoarekin gabiz impacto guztiak, denbora guztiak ukaiten eta gabiz galtzen gure kriterio. Eta enentzat Oreka hor badu zerbait lotuta horrekin, zer da gaur egun eraikitzea kriterioa. Eta gure kriterioa gaur egun zer izanen da, horien dena artean. Slow hitzarekin desfilea amaitzea ez da ausazko erabakia izan. Fast fashionaren aurkako ideia SKF-karen filosofiaren zutabeetako bat baita. Entzatzen dut erakustea, industri mailan alere holan lan egin. Eta salbatuz hori. Artea, jasangaritasunean ekin lan egin, eta hartuz denbora. Approach bat slow. Jantzien, aria, oialak eta katearen prozesu guztia herrialde ezberdinetan eginagatik ere eurek begiratu eta kontrolatzen dute materiala berrerabiliz eta jasangarritasuna ardatz. Moda munduan izanez, lehenik behar dugu enamoratu, lehenik maite duguna egitea da diseinatzea, gira artista kolektibo bat atzetik, nonbait, gira denak artistak, eta azkamaten hori da, nik usot gure motiboa, zendako egunero gabizlan egiten eta hori egiten, eta gero, bigarrena, heltzen dana, paraleloan berdenboran edo jasangarritasuna da, eta noiz ezartzen duzu idein bat martxan, jasusen etortzen da, nola eginen duzu. Bizkaian bizi da egun Lasain jaiotako sortzailea. Iparralde eta hegoalde artean joan etorriak eginez eta munduan zehar bidaiatuz, duela 15 urtetik SKF markaren zuzendari artistikoa da. Moda eta sorkuntza pasioa dira beretzat. Ez du balio egitea, hainbeste gauzak eta hainbeste lan, ez baduzu benetan maite, eta egia da, ustot, maite dugula benetan egiten duguna, hori mantentzen du sua nunbait. Bait bada ziklo hori moda munduan, nun behartzen zitu, berritzea pentsamendua, baina nik maite dut mantentzea justo adar gogor bat hor zer garen. Eta hori ukan eta nahi nuke berez idatzi hori egun batez, manifesto bat egin, eta idatzi zer garen, eta gero horren inguruan edo horren barne beti sortu, eta beti evoluzionatu. Eta pentsatzen dut hori da edera dana benetan eraikitzeko. Betiko zerbait geratzen dana. Hemen sartzen dena bere etxean da, 3 hilabete zela ikuslerik agertu Baionako Euskal Museoan, pipiaren gatik lanak egin dituzte 3 hilabetez, astearte honetan beraz, publikoa pozik. Arraidekitze hori egoitatu dugu eta baliatu dugu egun beraz ikusteat eta egiteko. Pipiaren kontrako lanek 120.000 euroko gastua sortu dute, 35.000 euroko galerak ere bai, publikoak ezin izan baitu onat etorri. Dena ustu eta dena berriz ezarri dute, aldaketak egin ezalere erakusketetan, obra berriak ere bai. Beti bada zerbait ikasteko, baliatzen dugu ere aldika, erakusketa bat ikus eta beti beste ondoko saleta jadanek ikusi ditugu, baina beti badira gauza xehetasun batzu ikusteko.
Austriako enpresa berezitua aritu da pipiaren kontrako lanean, orain zainketa berezia eginen dute ere. Hoi baino pipi bortitzagoa da, hegoaldetik datorrelako klima berotzearengatik talde lanari esker buru egin diote 17. mendeko zurezko etxe honetan. Hemen ateak berriz zabalik beraz, irekiera dela eta ostegunean Baionako Euskal Museoaren mendeurrenari buruzko idazlana aurkeztuko dute ere. Gune berezia, industrializazioa baino lehenagoko Euskal Herria ezagutzeko.